Ahaleran bi aditz laguntzaile ditugu, edin eta ezan. Edin nor motako aditzekin erabiltzen da, eta ezan nork motakoekin. Ahalerako aditz nagusiak subjuntibokoak bezala ez du aspektu markarik hartzen. Baina subjuntiboak ez bezala, ahalerako aditz laguntzaileek ke modu marka daramate. Kobazulo horretan, edonor sar daiteke. Kontu zibili, guk ere gauza bera esan genezake zuei buruz. Nirekin etor zaitezke, nahikoa toki baduteta. Ez aspertzeko, etor zintezke gurekin. Ezezkoa adierazteko, ezin partikula erabiltzen dugu. Gehienetan, aditz laguntzailearen aurrean kokatzen dugu. Aditzoina azkenean doalarik. Baina ordenarik zaharrenak eta euskalki guztietara hedatua dagoenak ahalerako adizkiaren aurrean kokatzen du. Kobazulo horretan ezin sar daiteke edonor. Guk ezin esan genezake gauza bera zuei buruz. Nirekin ezin etor zaitezke. Ez dauka tokirik eta. Badira, ahaltasuna edo ezintasuna adierazteko beste bide batzuk. Ikus ditzagun ahaleraren dantzan. Atzo, garaiz itzuli ahal izango nintzen. Baina lagun batzuekin afaltzera joan nintzen, eta berriketan hasi ginelarik erlojuari begiratzea astu zitzaidan. Gazte nintzelarik, izaten nuen joaterik ibaira, baino bat hartzera. Orain ordea, ibaia nola duen ikusita, ena izau sartzen. Bukatu ditut gaurko lan guztiak, beraz badaukat biltzerik zuekin. Alegia, segundu bat itxaroten badida zuekin bilduko naiz. Miren eta Lorea ezin etor daitezke gurekin merkatalgunera. Antza denez, autobusa berandu abiatu da eta ez dute trena hartzerik izango. Bide horretatik, zakurren eremuan sartu ahal izango zara. Eta ezkerreko bidea hartuta, baso osoa zeharkatu ahal izango duzu ibairaino. Behin ibaia ikusita, ez daukazu galtzeko arriskurik. Ibaiaren bidea bera jarraitu ahal izango duzu herriraino.